Diabetesa ulertzen. Diabetesa gaixotasun kronikoa da. Odoleko glukosa maila normala baino handiagoa denean gertatzen da. Karbohidratoak elikagaietatik lortzen diren mantenugaiak dira, gorputzak energia lortzeko erabiltzen dituenak. Digestioaren bidez, glukosa edo azukre bihurtzen dira, eta molekula hori odolera iritsiko da gorputz osoan zehar banatzeko. Odolean azukrea igotzen denean pankreak erregulatzen du eta intsulina sortu. Intsulina da hain zuzen ere, glukosa zeluletan sartzen eta odolean gutxitzen laguntzen duen hormona. Bat motako diabetesa ohikoagoa da 30 urtetik berakoen artean. Pankreak intsulina sortzen ez duenean garatzen da. Horren ondorioz, glukosa odolean metatu egiten da eta intsulina injektatu behar izaten da maila normalei eusteko. Pankreak ez badu intsulina nahikoa sortzen edo zelulek ez badute erabiltzen, 2 motako diabetesa garatzen da. Diabetes mota hau ohikoagoa da helduen artean. Kasu horretan, glukosa mailak pilulen bidez eta bizimoduan aldaketak eginez erregulatzen dira. Edo nola ere, tratamendua eraginkorra ez bada, intsulina erabili behar izaten da. Haurdunaldiko diabetesa haurdunaldian gertatzen da. Emakume batzuen organismoak ez duenean behar beste intsulina sortzen. Behar bezala kontrolatzen ez bada, berari eta fetoari eragin diezaieke, eta beraz batzuetan intsulina injektatu behar izaten da. Diabetesa eta haren sintomak ulertzea funtsezkoa da gaixotasunak kudeatzeko eta konplikazioak prebenitzeko.